Balzenekien munduan izan den bertsonari garaienetako bat euskalduna zela. Hemen nortzen jakiteko zortzi datu. Miguel Joaquin Leitzegi, altzoko handia edo erraldoia bezala ezagunagoa, altzon jaiotzen 1818an. Ohiko nekazari bizitza zeraman 20 urtera arte, ordutik etengabe hazi zen 2 metro eta 41 zentimetrora heldu arte. Haren tamainaren erakusgarri, 29 zentimetro neurtzen zuten handiaren zapatek, 45 neurriko zapatek baino 10 zentimetro gehiago. Gehiegizko azkundeak akromegalia gaixotasunean zuen jatorria. Honek azkuntza hormonaren gainprodukzioa eragiten du. Sortzen zuen ikusmina zela eta, Jose Antonio Artzadun Lekunberritarrak Miguel Joaquin herri-zerri eraman zuen. Europan barrena bidaiatu zuten eta Portugal, Frantzia, Espainia eta Ingalaterrako errege erreginak ezagutu zituen etxera itzuli aurretik. Tuberkulosiak jota hiltzen 43 urterekin. Urteetan galdutzat eman ondoren, 2020an Arantzadi elkarteak bere ezurrak aurkitu zituen altzoko hilerriko ezurtegian. 2017 urtean bere bizitzan oinarritutako handia filma estreinatu zen Jon Garainok eta Aitor Arregi zuzendua. Eneko Sagardoik bete zuen Miguel Joaquinen papera.